Benetan izan duen arrakastarekin asko posten nau, zeren azkenean guk lantzen ari gara nola bultzatu zientzia eta teknologia eta berrikuntza gazten artean, eta olako lehiaketa bat eta olako arrakasta izatea benetan erakusten du alde batetik interesa dagoela eta ailegatzen ari garela toki guztietara, eta uste dut oso importantea dela batez ere etorkizunari begira. STEM disiplinak oso garrantzitsuak direla momentu honetan, eta Euspoten lehiaketarekin laguntzen digu asko bai iristen ikastetxetara, iristen ikasleengana. Zerbait diferente egiteko, apura kostaja konpentsatzea eta ja oso bukaera aldera pentsagoen ideia bat, más o menos, ez dakit, gustatzen jakuna, eta pur bat humore toke horrekin guri gustatzen jakuna bai. Enak kaletikan beratzen zekun aurpegi batzukin, guzta bat hola grekoz jantzita bezatzuk kamara batekin, musagalit pasatzen kotxekin hola behiratzen da. Ja, pixka doitua. Hogeita hamar segunduko bideoa badabe, sartu dugu sortu asko, zain dugu detaile asko, eta nik uste dut hori zeleikela laguntzailea irabazteko. Asetzen gaituen ur hori. Arnasten dugun aire hau. Babesten gaituen osasuna. Eta berotzen gaituzten argiak ez dira ebalde. Arrazoi zenuen amona. Utzi zenigun mundua zientzia eta ikerketaren bidez berreraikitzeko garaia da. Egon da nivela ikusita, ez ginen espero eta derrepente horra ataratzea urduritasun puntu bat emote dutzu, ez? Urten gazbizok dardaraka, entzun dugu, irakurri dugu gure espotan izena eta begiratu gazalkarra izaten ez dugu sinisten. Imatzia, partatzera, gainera hau ekitaldia gero ona etortzia eta oso interesgarria da, eta egite emozionantia, nerviosismo hori niri gustatzen gat behintzat. Txokiteko beldurrik ez, azkenien dala pizkat imaginazioa buelta emotia, ez da bezala inoz gai zaiak jarten, eta dala gogoak jartia. Bai, eta zer izo jartzea, bai, azkenien askotan betatzegu gauzarin bat izango dela, baina denbora dedikatzen mailako lanai emaitzak onak izaleik ez.